Kaixo hemen baiko gara eta gaurko ningauz beste bideo baten. Eta gaurko ningauz Rainbow Sixeko bideo baten. Eta bueno, aurrekoen esan aben, oindala asko estola Rainbow igote. Eta, bueno, eta esan aben. A ber, asko kostetan jaten asko kostetan jaten Rainbow igotie. Ez, probauko. Eta bueno, hemen hau. Ez dakit bideona urtengo dan, zeizan oindala asko ez toda jolasten, igual hiek ez toda igoten, igoten ez toda jolasten, bez? Igual urte erdi bai, ez dakit. Así que, bueno, ikusiko gogazen urten dan partidie. Eta ber, ataketan azten gara, gutxienez, bueno, ondo dau, bombak 10, ikusen lozu hor eskinan dala bombak, así que bueno, zeteko naz kontrolak gogoratzen apur bat, asko aldatu da, aktualizazio asko gondiez, eta hori dana, eta, bueno, ez nazartu denbora askoten, así que ikusiko gu, ustot, gainera, azken bideo, urte erdi zen ez? Aurreko bideo izan zen remona, urte erdi zen ez parkatu, baina, bueno, oindala asko ez toda jolasten, beraz, ez totos ondo goratzen, nola jolastu, así que, a ver, zer urte dan, bitu, bendeko guz, bueno, gutxi gara bera kontrolak badeku gaz, gutxi gara bera. Vale, bomba bat, abigarren bomba, vale, ondo. Vale, mankeokot pilo bat, hori baino txuet, ja, oza... Vale, ez dakit zelan funtzionaten da bien, bueno, bai, barrizek diezen pertsonakik edo, operantik edo, ez toaz ezagutzen, ez dakit zelan ataketan da, ben ez ezer. Beraz, bueno, zaituko nara zeiten aldo dana, espadakit zeiten da ben, faketan botzu zertan, abizau dut, segaitik indo dan txartu. Así que, gora, bigarren pisuen dauz dut, así que ez dakit ona dan bigarren pisutik aztie, baina, bueno, ez toan ezoin dala asko jolasten jarrituko daz nire taldekidiek, eta, bueno, eure jakingo dabe zelan manejau. Vale, Valkyrie bat dekogu, así que igual kamarak dekogu gertu, Valkyrienak. Oibo. Buah. Jesús. Bueno. A ver, ¿tao? Zelako makinez? Joder, la bildauz. Haxega, zelako makine? Eta zen nibeleko da, amabi. Joder. Ona, Vale, no, direne solito kabiako, ezin dugu erabaki. Vale, bai, karo, eske kasual da, así que, bueno. Valkyrie probokot, ze, tokau inaten, azkeneko... Bueno, bai, azkeneko aktualizazio nioen, sartu nintzainen grabetako bideo barriz edo, bueno, oindala, batzutako bideo, pakete bat ikusi naben, eta dirudinez, pakete horretan etortzen zen doain, bueno, personaje bat edo operadore bat, eta Valkyrie tokau jaten, eta ondino ez dut probau, ez dakit zelan funtzioetan duen Valkyriek, badakit kamerak erabiltzen dozela, baina armak eta hori dana, ez toaz kontroletan, bueno, ez toaz kontroletan bere armak eta, bueno, así que, izten bozta honek. Txaron, kontuz. Joder, nire taldekidiek, a ver, etxan hor kamera bat jadekot, así que bat igual hor, bat igual hor, eta, ez dakit, izan, Valkyrie gaz, ez dakit nun jarri behar dezen kamarak ez ezebez, así que, izango da pur bat tuntunien, vale? Eta ez dakit hemen behien dekun kamera bat, baina ustot garrantzitsu izango dela hor kamera bat jartze. Así que, barruen, Valkyrien kasuen ez dakit garrantzitsu edan mugitzi, ze normalien adibidez kabiragaz, garrantzitsuena mugitzi dela.
Baina, Valkyrigaz, ez dakit zer dan garrantzitzu, beraz. Vale. Vale, ja kendu eskuez pare bat kamera. Vale, dekogu... Vale. Badatoz, Vale, badatoz, Ufa. Ez que badatoz, hemen dauz. Ez dakit onena hori abeltze dan edo... Ya está? Benetan? Jesus. Oibo! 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 Ikusio! Ai, la leche parkatu benetan. Pastokiate goratzen zuen horreko... Ezin da zeinetzi, oza... Ezin eta niri pasau. Pastokiate horreko Call of Dutyko bideotan, ez dakit ikusi dozu zen bai edo ez, baina... Urduri jartzen az, ez dakit zegatik orain aziote pasetan, eta urduri jartzen azenien... Bueno, mandue... Gogor hartzeot, eta joystickak gure barik sakatu iten duaz barruantz. Orduen, sakatzerakoen, bakzu, zepazetan da, normalin da mele, ez? Orduen, sakatu iten duaz, joystickak, eta karo, ezio tiroen, ze sakatu doanez, bueno, erabiltzen abilen pertsonaki edo, ataka hauten dau, eta orden eziot tiroen. Eta, bueno, hori pasetan jate, ez dakit ze gaitik iten doan, baina... Pasetan jaten zozer da. Baina, bueno, ja hau irabazizkero, ja badeko guez. Partidie. Igual, Rainbow Sixenak igoko duaz partida bat bideo bakotzeko, badak laburre geratuko dala, baina ustot onena izango dala, ze batzutan oso luzi egiten da. Eta, bueno, hobeto igual... Izetie partida asko, baina bideo desberdinetan banan dute, eta ez dakit ze pasatuan beste ekipoen, hilde zela danak, eta geratzen jadakuz, bakarrik bi. Orduen, bueno, segurazki hori ingot, izango da bideo bakotzeko partida bat, ez zeiteko, ez aspergarri ez, eta horan, gero eta bideo gehiago, oza, engoaz, momentu solan ingo dut, bai? Ola, partida bakotzeko, bideo bakotzeko partida bat, holan urtengo diez bideo pilo bat, eta holan partida niku. Eta, bueno, ikusten duan ja, lortzen duela praktika berriro be, ba, hasiko naz berriro be, ba, pare bat partida egiten bideo bakotzeko, baina momentuz, bideo bakotzeko partida bat ikot. Ez teko beste zezer. Vale. A ber, gora, uste dut zela lehengo leku berdinen, ez dakit hemenik bajau alnazen. Ez dakit ez dako egon nazen nuna. Bai, bajau alnaz. Bai, egon alnaz. Gero, eskairetetik. Vale, Frost deku orduen kontu zilir gara atietan. Ze, Vale, mendik ez da inoribili. Bueno. Bosti, oza, amabikoek bostil dauz partida zuen, oza, esto va pecharto, oza, bueno, eta, bueno, hori izan dagorko bideo, esan da moduen, bideo bakotzeko partide bat gutxinez Rainbow Sixen, ze partidak normalien luziek izan dira, egiz eta oengo igual oso luzi izan izen, baina hola nahi agadot, zestrak ero editetako duen da hori dena, larro luzi tinete. Así que, ikusten gara horrengo bideoen, betiko moduen guztu bat txuemon like, eta ikusten gara horrengo bideoen, txon, momentu bat, pakete alfa toketan bada, geratuko gara paketi zabaltzen.
Vale, geratuko gara pakete zabaltzen. Ondo, momentuz ondo. Vale, orduen, salduko pakete eta hemendik ja bukatu da bideo. Badak zubitik onduen, guzta betzuen, like, suskribida alzari, komenta baldu zube, bai behien irakurtzen zaitzen az. Eta, bueno, ez dau jende asko komentetan badinot, baina, bueno, komentetan dozuenien, irakurtzen zaitzen az, eta erantzuten dut. Beraz, komenten ego zue, zer goti edo dakue. Así que, salduko pakete. Bueno, esto está común, sin más, esta bizkarretzue. Bueno, este Cotes Frost está back, baina, bueno, esto txarto. Orduen ikusti gara aurrengo bideon. Let's go.